Gabonegu berrien berria ezatu, joan dadin jendea munduan gozatu. Ezotan ontziatzen merkatuko gairik, enazo mertziante, oentzero baizik, dakardan merkantzia, hain dakardoanik, nahi duenak arbeza kompromesu barik. Bertonden zuela, mafian sinesten duzuen guztioi, gabonetako mafian. Kaixo berriz ere, lagunak kaixo koloretako familia guztiz zoragarriak. Bueno, hazen nolako giro gaurkoa, berezi nabaritzen dut gaur plaza ezabentzero. Abai, egia esan nik ez dakit baina plazan eta nire bihotzean ere taupa berezia formatzen dut. Bueno, tira, sorte handia dugu gabonetako mafia hau zuekin guztiekin partekatzea. Ba, bai,